Harrituta geratu ginela, ezagutzerakoan, haserre, ez genuen ulertu, eta uste dut gizarteak ere zuela ulertu erabaki izana, ez? Gainera uste dut, dugun informazioa kontuan izan da, epaileek egiten duten lanari errespetu guztia adieraziz, uste dut gizarteak ez duela ulertu erabakitakoa, eta dakiguna jakinda ezin dugula onartu hor erasorik ez dala egon erabakitzea, ez? Uste dut benetan oztopo bat dala, ez? Emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan edo desagerrarazteko egin den lan arlo horretan, eta benetan harritzen nagoena edo arduratzen nagoena da, ze motatako mezua luzatzen ari garen gure gizarteari orokorrean, baina biktimak izan diren emakumei eta erasotzailei, ez? Istanbuleko hitzarmenak argi esaten du, ez? Baimenik gabeko sexua erasoa dala. Orduan nik uste dut egokitu behar garela Istanbuleko hitzarmenera. Edozein kasutan ez da bakarrik legeen aldaketa beharra edo arauen aldaketa beharra, baizik eta formakuntza beharra ere dago, ez? Arlo guztietan dagoen bezala, arlo judizialean baita ere, ikusi dugu zelan arau berdinekin eta egoera berdinaren aurrean, epaileek iritzi desberdinak adierazi dituztela, ez? Orduan, hor formakuntzan ere izugarrizko lana egiteko argi dago, ez?